Jendaurrean erabili proiektua komunikazio publikoan aritzen diren erakundeek bideratuta dago batez ere. Bada talde nuklear bat, momentu honetan 23 erakundek osatua, eta proiektu honen bitartez eskaintzen diegu ze irtenbide izan daitezkeen hizkuntzen erabilera jendaurrean aritzen direnean, ekitaldi publikoetan, zein barnekoetan ere. Helburua da, beraien artean, praktika komunitate bat sortzea, eta praktika komunitate horren bitartez, jakintza, arazoak, bideak elkarbanatzea, partekatzea, eta horretatik irtenbidea bilatzea eta aurrera egitea, gero eta gehiago erabili dadin euskara komunikazio publikoan.